Kantxatik kanpo ere zuriz jantzita dihardu Merino bigarrenak. Jarduera fisiko eta kirol ikasketak egiten ari da Gasteizen Bilarretorreko atzelaria. Eta judoa da lehen kurtsotik gainditzeko falta zaion gai bakarra. Cuando caes, sí. Oso gutxi etorri naiz judoko klaseetara. Ez da erraza, neurri hartzea. Hauek hobeto moldatzen dira, baina neurri gehiago kostatzen zait. Lehen 4 hilabetekoan apenas du klaseetara joteko aukerarik buru belarri murgilduta dagoelako txapelketan. Tengo la suerte de esa, ¿no? Bai, irakasleek asko laguntzen didate. Eta etxean aldudan guztia ikasten saiatzen naiz. Estudiar lo que podemos. Txapelketako atzelaririk onenetakoa izaten ari da Errioxarra. Profesionaletan debuta egin zuenetik urtero jokatu izan du binakakoa. Aurrenengoan final aurrekoak jokatu zituen 3 jorekin, txapeldun izan zen, bigarrenean titinekin. Triziokoarekin aurtengoa luzeegia egingo zitzaiola uste zuten askok. Para nada, se me está haciendo corto. Luzea ez, motza iruditzen ari zait txapelketa. Ea irabazten dugun, gure jarduna beste 3 astez luzatzeko. 4 jardunaldiren faltan, Errioxarrak 3. dira sailkapenean 5 punturekin. Igandean Adarragan Berasaluze eta Albisuri irabazizkero, aurrera pauso nabarmena emango lukete sailkatze bidean. Si nos hubieran dicho al principio del campeonato, Txapelketa hasi aurretik hartuko genukeen gauden egoeran egotea. nadie da un duro por nosotros, que seguir jugando porque no hay nada hecho, pero bueno, ahí estamos metidos en la pelea.